Margarita, si estoy con el charangón como nunca. Ten cuidado. Alderdi guztietatik ibilitako abiadoreari paradisuaren galdera egin diogunean, Karibiar itsaserdiko ugarte akordatu zaio. Eta guk ere, ezin izan diogu tentaldiari eutsi. Aldez aurretik bagenenkien infernu txikiakan ere badirela, baina ezagutu zaldatzeko harremanetan jartzea bezalakorik ez dago. Iñaki Perurenak zoritxarrez aragabe gelditu behar izan du, baina hango arginek egindako harriak bere zai daude. Islarekin ametsetan egin dugu hegaldi osoa, eta aireplanuaren erruberak lurrean sentitu ditugunean, ez txalorik, baina Labanara joan nintzen eskaini diogu abiadoreari. Modan ez omen dagoen arren. Aspaldiko lagun zaharrak etorri zaizkigu bila. Arkimides, Larri eta gure asmoak bideratzeko hainbeste lan egin behar izan duten euskaldun habaneroak. Iraultzaren kultura ministeritzak ojalatazko mini autobus korria amorratu ekarri digu, eta ark eman dezake beste ezerk baino hobeto gure ibilbidearen berri. Ondotik pasatzen ikusi ditugun automobilak umeetako jostailuen egitazko bertsio amplifikatuak iruditu zaizkigu, eta hasieratik beretik liluratu gaitu kubak. Modan ez omen dagoen arren. Arrosa, txokolatea eta urdinez jantzitako zutarrien gainean aguantatzen da Labana zaharra. Eta gasolinatan frigitutako txurruen usaia dario. 11 kolore baditu hemen beltzak. Eta telefonoa bera ere balkoira ateratzen dute lagunari deitu behar izan ezkero. Tiempo en que el onero bongo repiqueteaba tango. Ay, mi Dios, el tiempo aquello, tiempo en que el onero bongo repiqueteaba tango. En el tiempo de la colonia, tiempo de sinceridad, tiempo en que el onero bongo repiqueteaba tambor, repica tambor. En el tiempo de la colonia, repica tambor, cuando fuera mi tambor, repica tambor, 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 mi tambor tamborero, repica tambor. Mira cómo suena repica tambor, sin haber yo tambor.
repica tambor, repica tambor, repica tambor, repica tambor, Alduenak daikiriak edaten ditu. Edota bestela mojitoak. Orain artean Txekoslovakiatik ailegatu da zerbeza. Eta ardoa ostera Bulgariatik ekartzen omen dute. Hemen gorronak ala ere ez dira txantxetakoak. Beraz, maiz egin dugu Kubaren izenean opa. Modan ez omen dagoen arren. Cuando calienta el sol aquí en la playa, siento tu cuerpo vibrar cerca de mí, es tu palpitar. Aldameneko Miami aipatu eta Estamos amenazados, compañero. esaten dizu jendeak. Baina gustora ez dagoenik ere badago, eta arrazoi pixkat etzaile batzutan falta. Ez dira erraz konpon litezkeen akatsak izango, baina salatzea zilegi behar luke. Etsaia gertueki egonda ere. Azken egun hauetan hala ere, ifarralde lotxagabeak asmatutako Marti irratiaren aurka altxatu dira. Eta urtetan egindako aleginaren alde suertatu gara gu ere, modan ez omen dagoen arren. Siento tu cuerpo vibrar cerca de mí, es tu palpitar. Aipatzea merezi duen lagun bat ere hurbildu zaigu. Eta Silvio Rodríguez du izena. Gure berri aspaldi badaki, eta ailegatu orduko eskaini zaigu edo zertarako. Horrela bada, ingurutan dabilen ekipo teknikorik onena gure eskutan utzi, eta haren ardura daraman aspaldiko Michael ere gure asmoen esanetara izan dugu. Azken aldian Euskal Herria bera ere modan ez omen dagoen arren. La Habanako zokorik egokienak jarri digute jaialdietarako. Eta telebistak ere eman du gure berri. Afamado Levapiedra. Deitu zioten lehengo egunean Iñaki Perurenari. Eta Angolaraino ere iritsi omen da Ruper Ordorikari egindako elkarrizketa. Mikel Laboaren txoria txuri kantatzen dakienik ere aurkitu dugu Labanan, naiz eta sinkretismo jorubaren esanetara. Txoria itxango. Izenez ezagunagoa izan. Itxuraz, Guantanamera noiz entzaiatuko daude oraindik ertzainak, eta Jose Luis Zumeta azkenik txerokiz pintatuta etorri zaigu. 5. mendeaurrena modan omen dagoen arren. Tal como ha dicho mi compañera, primero os voy a hacer una breve presentación de todo el grupo de vascos que hemos acudido aquí a La Habana y luego hablaré un poco de la obra de José Luis Zumeta. Los que hemos nacido en países que, como dice la canción, son tan pequeños que no se ven en el mapa, tenemos muchos problemas, muchas penitas, como dicen aquí, a la hora de mostrar nuestro color particular, a la hora de mostrar nuestra pequeña diferencia. Nosotros hemos venido a La Habana para decirles a ustedes, como luego quizá lo hagamos en otros sitios, para decirles a ustedes que en el mapa mundi también nosotros tenemos un lugar, tenemos un color, aunque este sea muy pequeño. Que por supuesto que estamos unidos al resto del mundo y precisamente por eso hoy podemos entendernos todos, cubanos y vascos, pero que también tenemos esa pequeña diferencia, aunque solo fuera por esa lengua que todos hablamos o usamos
sea en nuestra vida cotidiana, sea en nuestro quehacer artístico, que es el euskera. Y cuando digo nosotros, pues me refiero, desde luego, a José Luis Zumeta, también a los músicos Mikel Lagoa, Rupert Ordorica, el grupo Ertzaina, también al maestro de cocina Arguiñano y a sus colaboradores, Evo y Pachi, a los cineastas y a todos los que de una manera u otra figuramos en este programa. Azal beltzenak urdinak iruditu zaizkigu, eta txanpirenak bezalako zurbiltasunak barru. Zumetaren hortzadar osoa dabil inguru hauetako jendearen zainetan zehar dantzan. Arte ederretako eskolan ere izan gara, eta bertako artista plastikoen elkartea gustatu zaigu gehiena. Arteleku donostiarraren berri agindu die Jose Luisek. Tomatetan ematen dituzten ostioi tragu pare baten truke. Gure kantauriko ostrak karestiagoak izaten dira eta almejekin egin beharko ditugu itzulitakoan. Izan ere, alferri galtzekorik ez dago Kuban. Modan ez omen dagoen arren. Unibertsitatean ere Euskal Herria situatu behar izan du Bernardo Atxagak lehenbizi. Eta eraman duen olerki bideari buruzko hurbilpen baten ondoren, erderatu berri dituen hainbat poema errezitatu ditu. Azal iluneko neska itxu bat ere izan dugu atzeko aulki batean eserita, eta txoriak artean, zapai zokotatik txio-txioka aritu zaizkio. Automobilaren argiak itxututako trikuaren olerkia bereizi du idazleak, eta ikasleak brailez ateratako kopia bat agindu dio. Kubako idazleen elkartera ere ailegatu gara, eta bertan, Miguel Barnet, Pablo Armando Fernández, Valentziako Antonio Ferrer eta besteak beste, Eliseo Diegorekin ere jardun gara. Izan ere, agintari bizartsuaren despatxuan harrapatu omen dute Obabakoak, komandante novela zalea ere modan ez omen dagoen arren. Aurki ospatuko dira Labanan joku panamerikanoak, eta ziztu bizian dabiltza lanak garaiz amaituko badira. Egunero 12 ordutan diharduen kontingente berezi batean ere izan gara, eta arginanotarrak izan ditugu sukaldari. Generu askorik ez dute izan, baina ederki bazkaldu dugu ala ere. Ia bazkalondori gabe alde egin digute langileek eta Carlosek betikoa errepikatu digu. Altxorrez betetako itsaso izanik, nolatan ez ote duten gehiago aprobetxatzen. Antzekoak aipatu omen ditu hosteleria eta protokolo eskoletan ere, baina auskalo kasorik egin ote dioten. Hala ere, Tremendo cocinero. deitzen dioten non nahi, eta ohorezko dominak ere jaso ditu taldeak. Oraingoan, Kuban. Modan ez omen dagoen arren. Aurtengo aberri egunean Arguiñanonean eman digute bazkaltzen. Itabo hoteleko sukaldariak primeran portatu zaizkigu, eta ebak ordainez, inoiz pizten asmatu ez duten labetzarra atera du lotatik. Jendea erruz bildu zaigu, baina ez dira danak etorri. Inoiz konponezinak ere izaten dira eta euskaldunok ez gara xamurrenak izaten. Harri jasotzailea eta zinegilaren utxuneak ere sentitu ditugu. Naiz eta Antxone Zeizaren kearteko egunak gainean ekarri, eta aurki ematekotan badira ere. Hemen bertako lagunak ere etorri dira, bakar batzu, eta guri ere, amo ez da isla, soy del Caribe, giza honetako aireak kutsatu zaizkigu. Modan ez omen dagoen arren. Aquí te traigo tu merengue son. Aberri egunetako goraberak ez dira horrelakoak izaten, baina aurtengoan behintzat guztiz tropikala egokitu zaigu. Gaurkoan,
Saltsak eta porrusaldak elkarrekin ailegatu zaizkigu. Eta txistua eta lanbada aldiz, txandaka. Hoteleko musika taldean ere egin dioten Nandori leku pixkat. Eta baterian ez ezik, teklerian ere inspiratu ibili zaigu. Gure artean izan dugun mutiko bakarra ere jarri dute behintzat dantzan. Izan ere, aita bertakoa du eta ama berriz Hendaiako alaba. Jaialdira ere abiatu beharra dago eta gure ikurrina kubatarrenarekin batera atera behar omen dugu. Modan ez omen dagoen arren. Urdin turkesak, orlegi olibak eta txokolatearen bertsio guztiak aurkitu ditugu jaialdiaren zai. Aurki izango ditugu Mikel, Ruper eta Ertzainak aurrean. Eta Guantanamera jo behar omen dute, Guantanamotik aldegin nahi ez duten janki guztien aurka. Era honetako gutiziak osatu baditugu hala ere, lan isila egin behar izaten du norbaitek, baina oraingoan ezagutzen ditugu izenak. Jose Mari eta Bar ibili dira itsasoaren alde honetatik joetake, eta beste aldetik aldiz, Julen eta Txelo batez ere. Ordutik ona eta modan ez omen dagoen arren, palmondoak hasi zaizkio gure baratzoni, Kubatik ekarritako oroitzapenari esker. La presentación de Rupert Ordorica, Miquel Laboa, del grupo Gersana.
I'll let you know.